Ordurako, 3 edo 4 lagunegaz neurtenean nire besoen indarra ukabilka, eta txopapeko txakurra baino txakurragoa nintzen. San Pedron egin nituan, Kadizera ostean 7 urte. Gero, Santa Kurutzen beste 3, eta eskondu geroztik hemen txibili naiz beti. Beraz, gaiztoa zinean zu gaztetan, itan du eutzan Angelek. Gaiztoa esateko bez, arrozamarra eta lotzagabetxoa, nire buruari gehiagin eritxona, betondorokon bat, baltzitu eta euren tokitik aginen batzuk, ateratea baino beste kalterik ez deutzate ipin inori erakarri. Ta ez tozu behin tirabirarik egin, ontzi handietan ez toaldi asko eroan arren, txalopetan 2 bidar. Baina jangoikoari eta Antiguako amari eskerrak beti urten dotonean. Ez dut nik egundo itxasora urten, Antiguako amaren baselizatxoa ikusten dan tokian, txapelak enduta, agur edo salbea esan barik. Egia da, danok egiten genduan gauzea izan lehenago. Geure gurasoak alantxe erakutsi euskuelako, eta gainera guztiok ekanduzarren gordezaleak ginalako. Gaur ez dakit. Inoiz, somau ditut nik gazte batzuk, atzekoak salbe deitu arren, txapela erantzibarik eta berbetan. Da gero, larri dabiltzanean, Andre Mariaren laguntasuna gura. Antiguako amari laguntasun asko zor eudeutzie ba arranondotarrak.